Txiritazaleak egunon, gaur Getarian gaude, Cristobal Balenciagaren sorterrian. Orain da 50 urte, Mauxio handiak behin betikotz itxi zituen bere Parise, Madril, Barcelona eta Donostiako tailerrak eta etxeak. Naiz, beste lan batzu ingo zituen oraindik ere, besteak beste, Air France kompainiaren azafateen eta zerbitzarien jantziak. Handik, hiru urteren burian, hilko zan, 77 urte zituela. Gaur txiritak, orratzak, artesisak, eunak, piruak, ariak hartzen ditu, getariar maisuaren ingurua nolabait egiten saiatzeko. Miren egunon eta mil esker benetan hemen gure taldea harturik zaitugu Balenciaga musoaren burua, zuzendaria, hain zuzen jakin nahi nuke nor zen Cristobal Balenciaga. Eta hemen esan daiteke abiatu zela ikusten dugun jauri honen nausiak, Casa Torres Markesak, ikusi baitzituen, sentitu baitzituen bere talentuak. Cristobal Balenciaga zen jostun trebea, sortzaile berritzaile bat, enpresario ausarta, eta nik esango nuke getariarra zela. Bere amagandik ikasi zuen jostea, bai Markesa de Casa Torres miresten zuen, bere modeloak, bere oialak, eta hor hartu zuen bere buruak egiteko helburu hori. Bere familiaentzako hasi izan josten, familia testinguruan, eta bai hemendik junzan Donostira, justu mendien beste aldera, bai, formatzeko abentura enpresariala hasteko. Baina beti getarian zeukan buruan, beti oroipenean, nik uste dut koloreak, hemengo koloreak, berdeak, urdinak, marroiak, pardoak, hor zegoen bere paleta kromatikoan. Hemen herriko jantziak baita volumenak eta eguneratutak hor zeukan bere buruan modeloan egiten duenean. Eta koloreak aipatu dituzu, beltza ere bada, egia da, Elizara joaiteko, andereak beltzez jantzita zeudela, batzutan ere ezkontzeko, iparraldean uste duten hemen ere bai, beltzez, hor ere batzuen hori. Nik uste dut baietz, baina ez zegoen beltz bat, ez da beltz Balenciaga, ziren milaka beltz, tonu desberdinak eta matiz gehiagorekin. Mila zortziuntan laro eta mabostean hemen sortzen da, aita arrantzalea, Franco gazte hilko zanat, aita alkatea izan, auzapeza izan, getariakoa, baina jatorri xumeak ditu eta gero itzal handiko emazteak jantziko ditu, pasatzen da luxuzko mundu hartara, paradoxo bat bada edo ze gertatu da ere bai? Bai, izan daike paradoxoa, baina nik uste du jatorriak eman zion izaera oso langilea, oso bere bururekiko fidela eta baita diskretua. Eta hori bilakatzen zen ezun nahi agertzea, ezun nahi publikoi ematea. Eta nahi bizterioetzea izan ez, nik uste dut publikoari erakarri zion baita ere hori. Baina bere talentua, bere talentuaren indarra zen azken finean
dama handi hori saloietara erakarri zuena. Bueno, beraiek pentsatzen zuten Balentziaga jantziekin beti dotore eta eder egongo dugu zirela eta horregatik hori ziurtasun bat ematen zuen. Orduan, hori nik uste dut klabea zan, bere arrakastan. Donostia. ¿Subiré Donostiarra? Sí, sí, vale. Sí, sí. El barrio de Agros, aquí. Ah, sí, sí. Listakote. Pedro, benetan, mil esker gurekin izanik, zaitugu argazkilaria, Balentziagari buruz aditua. Egan daiteke beraz, zinez, Cristobalen ibilbide profesionala hemen Donostian. Hasi zela orduan? Il est venu avec sa mère et ses frères. Ici à Saint-Sébastien. Il a commencé dans plusieurs endroits, et comme assistant de tailleur et tout ça. Après, il a créé la première salon de couture avec deux couturières, las Hermanas Crespo. Mais c'est vraiment à partir d'Issa, quand il a pris le nom de la famille de sa mère, qui s'est installé ici à l'Avenida de la Libertad, que ça a commencé vraiment. Et après, en 1936, il est parti à Paris et il a fait Balenciaga à Paris. Mais ça, toujours, il a gardé un souvenir spécial pour la maison, disons, madre, ici à Saint-Sébastien. Et tu as Donosti, untan, garai, hartako Donostian, bazen alako, bezeria ere bai? Oui, disons que Saint-Sébastien, c'était un endroit privilégié parce que la famille royale et la cour, ils venaient à Saint-Sébastien passer l'été. Avant, passer l'été à Saint-Sébastien, ça veut dire que c'était de juillet à septembre. Ah, oui. Donc c'était trois mois. Donc trois mois, ils se commandaient, il y avait beaucoup de clientèle, ils se commandaient plein de vêtements et de choses. Et donc il y avait vraiment une clientèle, aussi la clientèle de la région, disons que de Pamplona, de Bilbao, et aussi du côté de Bayonne et de Biarritz. Et même les couturiers de Paris, ils passaient ces collections ici, parce qu'il y avait vraiment une clientèle, c'était l'endroit chic du pays. Non? Orduan, Balentzia garentzat, noski, ba, Donostia da ate bat berdin Parisera joaiteko, eta gertakari lazgarri bat, Espainiako gerla zertan izan da? En 1936, tout sa clientèle il est tombé parce que il venait pas ici passer l'été, tu vois. Donc ça commençait en juillet, bon, c'était très, très dur. Donc il a pensé que c'était un moment de partir. Et avec un petit capital et l'aide d'un impresario basque, qui c'était Nicolas Vizcarrondo, ils ont ouvert la première maison Balenciaga à Paris, non, en 1936. Ils ont bien travaillé de 36 à 40, mais après, il a eu l'occupation française avec tous les Allemands. Donc ça a été aussi une chose très, très forte pour lui. Donc disons qu'il a traversé la Première Guerre mondiale, la Deuxième Guerre mondiale, l'occupation et la guerre civile. Je crois que c'est assez pour un artiste. Gure ibilbidean plazer dut orain, ba, Igorrekin izaitia. Igor, egunon. Egunon. Zaitugu, hemengo arduradun importante bat, zeren eta hemen erakusten diren obrak, zeren zinez obrak baitira, soinekoak, jantziak noski, baina batez ere obrak, ikusten da ere nola argiak eman dituzuen hori guztiaren presentatzeko, hori da. Oso askorra da hemengo altxorra, orduan badutuzte, sendagile gisa, esan nezake, aritu zarela, ere bai. Gu, azkenean egiten duguna da, zaharberritze preventibo bat. Hori da. Ba, erizain bait izango balitz bezala, hori da gure egunerokotasunean. Gero, beste kasu batzuetan,
ba, medikuak izango ginateke, ba, ja, interbentzio handiagoak egiten ditugunean, ez? Ba, bertan, ba, bueno, ba, apurtuak daudenean, edo zati batzuk josi gabe, o solte geratu direnak, ba, horiek egiterakoan, ba, bai, gure metodologiarekin egiten ditugu, baina erizain eta mediku baten artean gabiltza. Bargiak, momentu honetan, guri ematen digun eguzki honek, ba, gure soinekoentzako kalte izugarri bat da, hautsa, ez da ikusten, baina bai jantziaren gainean erortzen da. Ta horrek azkenean egiten duena da, ba, oialaren ba, fleksibilitatea galdu egiten du, gogortu egiten da azkenean. Orduan, gauza guzti horietarako, ba, gure ustez, ba, vitrina, finkoak edukitzea, askoz ere hobeto izaten da, horrela modu hortaz kontrolatu egiten ditugu eta badakigu ondo daudela. Barnetik, barrutik esan nezake ezagutzen baituzu Balentziagaren obra. Bai. Nolatan uler daiteke bere garaia horren beste markatu zuela ze. Denek hau batez esaten dute, errekonitzen baitute bere maisutasuna. Moda bi minutuko gauza bat da. Gaur modan dagoena bihar ja ez dago edo oso laburra da. Ta Balentziagan berak hori dena ikasitako hori barneratu egin zuen eta momentu bakoitzean ideia horiek landu egin zituen, baina inoiz ez zituen ahaztu. Ta orduan bere buruan daude artista batek egiten dituen bezala ba, kontzeptu batzuk. Minimalismoa ikusten dugunean 60. hamarkadako volumetria horiek pentsatzen dugu hori da minimalismoa. Balentziagan ja 1920. Urtean minimalismoa bazegoen, baina nola, kontzeptuala, ez estetikoa. Behar bada, jantzi bakoitzak joskura gutxien zituenak ziren. Hori, esatezuk, hori ez da minimalismoa, ba nere ustez bai. Oial batekin joskura gabe soineko oso bat ateratzea minimalismoa da. Magdalena und die andere Maria, welche genannt wird Jakobi und Salome. Este bat adibidez lasai ibiltzeak emakumeak, komodo, ez? O konfortable, beraiek. 40. hamarkadan da 50. hamarkadan emakumeak gure buruan nola doaz, beti korsearekin, gerri oso estuak, diorrek erakusten ziguna. Eta Balentziagak ze egiten du, kontrakoa. Askatzen du. Askatzen du, baina hori ja egiten zuen 30. hamarkadan baita ere. Orduan, esatezu, ze egin du, berak esaten du bezala, berak, nik ez dut ezer berririk egiten inoiz. Nik beti berdina egiten dut. Eta esatezu, karo, bere buruan, beti berdina egiten du. Egia da, moldatzen doala, aldatzen doala, gutxinaka, baina aldatu egiten da. Behar bada ez da ikusten, egiten zuen iraultza eta esaten, barneratuta daukat, baina ez nekien iraultza baten barruan nengoenik, ez? Il n'existe aucun document d'archive, mis à part ces quelques secondes volées d'un essayage de l'été 65. Possédé par l'obsession de la perfection, il recommence, découpe, recoupe, remet à plat, refait indéfiniment la toile à la recherche d'un absolu. Bai, Pedro, emeke-emeke antzinagoaz gure emankizunean, eta noske aipatu nahi nuke Balentziagaren mendea, erakusketa, Baionan izan zena, eta
bururatu duzun liburu eder hori, nola egin zenuen beraz eta erakusketa hori? Badu sentitu berezi bat zuretzako? Ma grand-mère, il était juste un assistant couturier. Il disait toujours, mais monsieur Valenciaga, pour elle, c'était une chose très importante. Donc mon oncle, quand il est mort, ça fait trois ans, on a déménagé, ma sœur et moi, sa maison. Et là, j'ai découvert qu'il y avait plein de choses de ce que ça serait possiblement une petite expo que lui, il avait envisagé faire aux années 70, à la mort de Valenciaga, tu vois. Et donc, il y avait des boutons, des chapeaux, des esquisses, des boîtes, des parfums, des choses. Donc, je me suis dit, bon, pourquoi ce ne serait pas le début d'une exposition que j'ai trouvé qu'il était très personnel, qui me touchait vraiment au cœur. Après, ça a été le siglo de Balenciaga qui a commencé à Saragossa, dans le musée d'art contemporain, un grand musée, et qui en a adapté un peu pour le faire à Bayonne, en montrant des costumes qui n'ont jamais été montrés parce qu'ils appartiennent à des collections privées. C'est ce que j'aime chez Balenciaga, c'est que pendant l'exposition, j'ai beaucoup écouté à des femmes qui disaient « Ah, mais moi, je pourrais habiller ces costumes-là maintenant. » Ils ont passé 70 ans de ces costumes. Donc, tu te dis, ça, c'est l'intemporalité Balenciaga, c'est ce que c'est bon dans lui. C'est pour ça qu'il était numéro un, parce qu'il a traversé toutes les époques. Cristóbal Balenciaga garaian, Voz de Galicia deitu egunkarian, elkarrizketa baten, aipatzen duzu gehiegi sobera ezagutzen ez dugun bere alde bat, eta hau da alde manetxarriala. Horrela, niri arreta ematen dit hori benetan, bai zen sortzaile ikaragarria, baina baita enpresako zentzu bat zeukala osona. Orduan, lehenbiziko urte profesionalak, ibilbide hori eta bueno, apasionante. Berak hasten du Donostian eta sortzen du lehenbiziko etxea 1917. Orduan, berak nahi duen egin jantziak aristokraziarentzako. Orduan, zerga altuenak ordaindu behar zuen kategorian inskribatu zen, hasiera batetik. Orduan, 1927, tokiko burguesiarentzako sortu zen etxe bat, tailerra berdinak, saloiak desberdinak, bat aristokrazia eta gorteko eta beste bat burguesientzako. Edapen bat egin zuen, 1913-an Madrilera eta 1915-an Bartzelona. Eta gero bai, 1917-an junzan Parisera. Baina ez zuen Espainiako etxeak itxi, mantendu zuen, eta hori zen oso ez oikoa garai hortan eta goi joskintzan. Egia da, modeloak Parisetik Donostiara etortzen zirela, eta Donostitik Madrilera eta Bartzelonara. Osea, Donosti zen Espainiako zentrala. Modeloak bidali, baina gero hemen Espainian egokitu bai bezeroen gustuari eta baita ere Le Petit Mal Le Jostunak hemen formatzen ziren eta gero denboraldian juten ziren Parisen laguntzera edo errefortzu bezala edo horrekin lortu zuen ekonomia eskala bat edo horrelako zerbait negozio modelo berria eta berritzailea baita. Irurogeita zortziko maiatz hori pasata, sumatzen du, ulertzen du, mundu berri bat sortzen dela, ez dela gehiegi berea, kondutan hartu ere, 1946-an beraz, Frantzia osoan, 106 dendari do jostun goi mailako etxeak badirela, eta irurogeita zortzian ja, 17 baizik ez dira gelditzen, Pret-a-Porter gaina hartzen du, eta orduan, pentsatzen du, egin dut bide erbat, eta uzten du.
Eta azkena, oai dela berrogeita marrurte behar. Demanda guztia aldauta zegoen. Emakume horiek ezun behar ja lau aldiz arropaz aldatu, ezuen nahi zerbait oso prestatuta eta oso dotorea, pizka bat harinagoa, gazteagoa, orduan, soldataren igoera bat egon zan legez jarritza, eta, klaro, oso zaila zan negozio hori mantentzea. Orduan, bai, Balentziagak 73 urte zituen, 52 aktibon, hor ofizioan, jostenta lantalan, eta nekatuta zegoen, eta berak esan nahi, berak egin nahi zuen gauzak aldatu. Orduan, bai, erabaki hori hartu zuen erretiratzea, horrekin bukatu zen aro bat. Goi mailako joskintzaren urrezko edade hori. Balentziagak behar bada zekien marrazten ondo, jendeari erakusteko moduan, zekien marrazten josteko. Berak, hasiera batetik kan bukaera arte bukatu zezakeen. Orduan, Balentziagak hori lortu egiten zuen bere eskuz. Berritzailea zala, aipatzen duzute, ausarta ere, bai, dut batez ere gogoan, Babydoll, zea, gona hori... Babydollak daukana, nire ustez, iraultza, da, oiala nola erortzen dan gorputzan, alde batetikan, baina bestetikan, momentu hartan, gerria markatzen zuten denak. Eta Balentziagak egin zuen, gerrikoa desagertu egin zan. Baina, Babydoll bati gerriko bat jarriko bagenio, ikusiko genuke 50. hamarkadako soineko bat, besterik ez. Baina, gerriko hori kendu, dena egiten du, ez? Eta... Artikulu batean, 1917, aldizkarian agertzen zen Balentziagari buruz, gauza txiki bat da, pikina da, baina txiki horrek dena egiten du. Eta hori da... Oain, erakusketan adibidez dago 1968, bere azkeneko bildumako soineko bat. Ura ikusita, raban osoa ikusten duzu. Zerba... Dia denak borobilak, baina kotoizko borobil batzuk, eta berdin izatezu kateak izango balitz bezala, Paco Rabanen kateak, baina oialez egina. Eta ausardia nere ustez ere hor dago, gainea izatez emakumea tente egongo balitz, osorik jantzita egongo litzateke, baina mugitu egiten denean, gona motza da, flekoak bai dira. Orduan, horrek nire usez ausardia hor dago. Musika eta ornidura gabeko desfile bakar batean, etzen ez da ere ageri, Cristobal Balentziaga, bilkerrezketa baizik ez zituelarik eman bizitza osoan. Greta Garbo, Marlene Dietrich, Ginger Rogers, Carol Lombard, Fabiola Erregina, Kadizeko Dukesa, bezeroak zituen besteak beste. Ungaro, Kurez, Paco Rabanne, Balentziagarekin hasi ziren lanean. Azken galeratxo bat, Igor, hau da, ondare ikaragarria da, oraindik ere zerbait gelditzen da, oinordekorik ote du. Uste dut, moda asko aldatu dela, eta markak, gaur eguneko, Balentziaga markak, pixkat momentu bakoitzean lotura batzuk egin ditu. Behar bada egia da, gaur eguneko diseinatzailea Balentziagara ikusten dugunean, nenengo begiradan ez dugu ikusten Balentziagaren esanaia. Gaur egun egiten direnak dira denak haundiak, bere taia ez balitz bezala, ez, haundiagoak. Balentziagak ere hori egiten zuen, dimentsionatu haundiago egiten zituen emakumeak. Maukak pixkat beherago doaz, ez doaz bere tokian. Orduan, ez dezu, gauza guzti horiek ere gaur egun eratuta Balentziaga markan ere oraindikan badaude. Beste diseinatze baten, ez dakit, ez nuke esango. Baina etxean, bueno, lortzen dira.
Ba, mil esker benetan, sí. Igor, mil esker hemengo jende guztiari, zuai esker egin dugu beraz ibilbide bat, espero dut eta pentsatzen dut baietz, Balentziaga hobe ezagutzen dugula horrela. Amaitzen da, egunko behintzat gure saioa. Laster bat eginen dugulakoan nago, anartean ongi bizi, izan untza, adio.